Apa, Perla gea, Zarauzti gatoz, eta ostiral honetan 11 telebistan izango gea, gaueko 10:00 aurrea. Ni alde batetik Ilargirekin ibiltzen nintzen apurtxo bat jotzen, bestalde Maite eta Patxi elkarrekin ari ziren, eta Maite eta biok lokala konpartitzen genuen formazio ezberdinekin, da behin lokala garbitzen geundela eta emakume musikarien gaia zela, eta hasi ginen hitz egiten, zeo zer egin behar genuela elkarrekin, ez? Eta hortik sortu zen, azkenean danok elkartu ginen, puslea osatu genuen, eta hasi ginen entzaiatzen, eta batez ere hasiera batean, zelako askatasuna geneukan, ez? Hasierako ideia pila bat, eremu bat sortu genuen aske sortzeko, nola baita esatearen. Diska grabatu genuen, horrekin ere asko hasi ginen talde bezala, asko ikasi genuen, soinua bideratu genuen, igual post-punkera edo toinu ilunago batzuetara, eta beti saiatu gara aske adierazten, eta horregatik uste dut freskotasun hori lortzen duguna batzuetan. Iruditu zitzaigun sekulako aukera, batez ere, eukitzeko bideo polit bat, ez? Kalitatearekin eta soinu honakin. Eta ego bestalde batetik gainea, izatiakan difusioa edo, ez? Alde batetik telebistan ematia edo interneten jarri alizatia eta jende gehiona heldu alizatia. Kontzertu laburra da, eta kanta batzuk dira diskakoak, zaharragoak, eta beste batzuk berriak. Orduan, uste dut sartu dugula apur bat danetarik, eta naiz eta denbora gutxi izan saiatuko gara gure espiritua ere adierazten, ze zuzenekoetan ezberdina da, ez? Eta orduan, behintzat saiatu berotasun hori transmititzen, edo publikora heltzen elerazten dugun, edo elerazten jakiten dugun.